Zuhaitzen adarretan, zetorrela, salbu sentitzen ginela. Baina genozidioaren itzala iritsita berehala, han bomba, hemen bala. Urteak pasa ahala, haurtzaroa dugu galdu, eta ez gara sentitzen salbu. Zorigaitzeko arresi, hori nahi dugu gaitzetsi. Gorrotoaren hasi, nahiz alurrean hasi, eta lurrean amaitu, gu ere ez bakitzen gaitu. Komunitatean arduratuko du. Nola liteke 30. mendean halako inpunitate salikoa. Zein marko arautzen du nazioarteko harremanak errespetu eta garrantzia. Nor bermatuko die palestinarrei etxera bueltatzea, etxe arrastoi gabe. Herri nekaezinen metafora. Palestinarekin beti, esker mile.
Boikot Israel, Palestina askatu! Boikot Israel, Palestina askatu! Oiga. Vale, ahí también. Etxera itzultzea, etxe arrastorik izan gabe. Eta hala ere, itxaropentsu. Hondakinak baino, genozidio baten frogak dira. Herri nekaezinaren metafora. Etxera bueltatu. Zertarako, nola eta noiz arte izanen den jakin gabe. Eta hala ere, kontent, merezi du. Kanpotik ikusita, ezer ez duenak, begi honez ikusten du nola baiteko akordioa egon izana. Palestinarren galdera, nazioarteko komunitateak ardura hartuko aldu? Nola liteke 21. mendean halako inpunitate sadikoa? Zein marko arautzen ditu nazioarteko harreman desorekatuak? Nork bermatuko die palestinarrei etxe birrindutara itzultzeko eta berreraikitzeko eskubidea? Libre izateko eskubidea errespetatzen dela bermatu behar du munduak. Palestinarrek jakin badakite hamarkadetako sufrimendua pairatuta zuhurtziaz jokatu behar dutela. Guk ere badakigu basapiztia sionistak edozein momentuan sinatutakoa albo batera utz dezakeela. Badakigu genozidioa ez dela Trumpek diseinatu duen akordioarekin amaitzen. Genozidioa keinu bakoitzaren indarrean dago. Nazio Batuen erakundeak tamalez zuzenean ikusteko parada daukaguna baieztatu zigun. Gazan genozidioa ematen ari da eta luzerako doa. Genozidioak semantikan ere bizirik dirau. Horrela da, preso versus baitu ahoskatzen den bakoitzean. Edabideek 20 familien poza ehundaka zorion malko debekatuekin alderatzen duten bakoitzean. Ikusezina dirudien arren, azken egunetan, 1978 palestinar baitu kalean utzi dituzte. Batzuk etxera itzultzeko, baina haien etxe eta senideen arrastorik ez dute izanen. Azken 2 urteotan, 77 palestinar hil dira Israelgo atxilotze gunetan. 10.000 inguruk jarraitzen dute preso. Hoien artean, 360 adingabekoak dira. Hala diote, umeak direla ez errateagatik. Nola utzi dugu utzikeria puntu honetara iristen? Eta orain? Orain zer?
Orain, inoiz baino gehiago begi eta indar guztiak Palestinan jarri behar ditugu. Palestina babesten jarraitu behar dugu. Palestinaz solas egiten jarrai dezagun. Eta Israel isolatu behar dugu. Bai, Israel isolatu behar dugu pentsaezinak diren arlo nagusi eta detaile txikietan ere. Maila diplomatiko, komertzial eta kulturalean. Kirol mailan, instituzioetan, unibertso akademikoan, okupazioa, apartheida eta palestinar lurretan kolonia ilegalak amaitu arte. Eraikiko den tren bakarra askatasunarena izan dadin. Euskal Herria mundu osoarentzat elkartasun eredua izan da. Eta pausu gehiago ematea ezinbertzekoa da. Urgentziazko neurriak aplikatu behar dira Palestinan. Laguntza humanitarioa biderkatu, presio militarra desagerrarazi, sektore zaurgarrienen zaintza landu, oinarrizko zerbitzuen hornidura berreraiki, desplazatutakoak sorterira eraman, hori da gakoa, babestea. Babestu Gazan, Zisjordanian, kanpamentuetan eta espetxeetan. Palestina eta palestinarrak babestu, euren etorkizuna erabaki dezaten. Euskal konpromisoa osatuko dugu. Egiten den guztia gutxi da, baina egin dezagun, egunero, egin dezagun badaezpada. Egin dezagun sorterrira itzultzea, herri libre bat eraikitzeko urrats sendoa izan dadin. Etxera itzultzea, etxe arrastorik izan gabe. Herri nekaezinaren metafora. Palestinarekin beti. Gora Palestina eskatua! Gaur, urriaren 15 da. Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna. Landa eremua ez da soilik kategoria geografiko eta administratibo bat. Landa eremua errealitate sozial, ekonomiko eta kultural bat da. Eta errealitate hori emakumeon eguneroko lanari, zaintzari eta sostengoari esker bizi da. Ezinbertzekoa bezain ikusezina izan den lan horri esker mantendu eta transmititzen da. Horrela da Euskal Herrian, eta horrela da Palestinan. Israel, Palestinan egiten ari den genozidioa salatzeko elkartu gara gaur hemen. Urte luzez, Israel nahi duena egiten ari da Palestinan. Deshumanizatu, anikilatu, blokeatu. Palestinarren lurrak okupatu ditu Israelek urte guzti hauetan. Lapurtu eta txikitu. Baina jendeak bihurtzen du lur bat herri. Palestinar emakumeek, landa eremuko emakumeek egin dute eta bihurtu dute haien lurra komunitate. Ondare, herri. Israelek lurrak okupatu ditu, eta Israelek gorputzak eta bizitzak okupatu ditu. Landa eremuko emakume palestinarren gorputzak eta bizitzak dira okupatu dituztenak. Genozido betean, krisi betean, janaria ekoizteko ardura hartu dute emakume palestinarrek. Hizkuntza baten eta ondare kultural oso baten gordailu bilakatu dira. Palestinarren resistentzian ezinbertzekoak izan dira landa eremuko emakumeak. Lurrak kutsatu eta olibondoak moztu dizkiete, lotura oro erauzteko asmoz. Hirietan multzokatu nahi dituzte kontrolpean izateko. Landa eremuko emakume palestinarrei esker bizi da Palestina. Erdi minez, herri minez. Horietako bat izan zen Wafa Idris, palestinar erresistentziako militantea. Landa eremuko emakumea. 2002an bere burua estandarazi zuen Jerusalemen. Palestinako herriak pairatzen zuen kolonizazio eta sarraskiaren aurka ekintza batean. Kufia lepoan eta suga bihotzondoan. Gora palestinar erresistentzian izan diren eta izanen diren emakume guztia. Gora! Gora eremuko emakumeak. Gora! Zaitu
lepoan